Arazoak izan ditugu irudiekin, baina badirudi bat konpondu egin ote ditugun, arazoak bazen dituzte ikusteko. Geure ordenagailuak eta kamerak pixka bat aztoratu dira eta hori izango da. Zeuek etxean irudiak ongi ez ikustearen kausa, azkenean arazoak konponduta badatoz. Lau pilotariak eta Juan Mari Arrasti, epaile jauna, jendearen aurreko aurkezpena egitera, Gorriz Andre Aldaregia. 30 urteko Latasarra eta 21 urteko Olatz Ruiz de Larramendi Eulatearra, urdinez berriz. 18 urteko Maili Barroka Albergararra eta 20 urteko Naroa Agirrez Estobarra, txapa Leon Castilloa jaurtitu gora. Epaileak eta sakea Mailirentzat izango da. Olatz Ruiz de Larramendik pasadio pilota Maili Barrokali eta badator sake ateratzera 18 urteko Bergararra pilotari eragin dio punpa eta hasi da partida. Olatzek jaso, Naroak zabalera, Andreak eraman, nola edo ala Barrokal egindarrean moztu, eraman Aldaregiak, Mailik keinu eta Naroak jaitsi, ezkerrez bere burua lurre botata. Andreak eraman, Mailik zabaldetik zabalera luze, Andreak bolea zura ere jaso eta Mailik atzera. Pilotari abiadura eman da, bosteterditik Olatzek ekarri, Mailik sartuko da berriz ere jokoan. Oraingoan ere pilota bajatzea erabaki du. Andreak altxa, berriz ere bientartera moztu Mailik, Olatzek ekarri. Eta Naroak atzera. Olatzek eman egiten dio pilotari eta hemen atzo ez bezala. Gibel arte pilota eroateko ez dut uste aparteko eragozpenik izango duenik atzokoa, baino pilota leku luzeagoa baita ere txabaletako Iturri Gorri. Biterditik jokoan sartu da Andrea. Mailik jaitsi, Andreak eraman, atzelariak eskatuta. Berriz ere Mailik jaitsi, Andreak ura ere altxa. Barroka legatzera Ruiz de Larramendi. Naroa sartuko da jokoan bientartera luze. Aldaregia zabaldu eta Mailiri ez dio horra iristeko denborarik eman. Bat eta huts, minutu eta 36 segundo iraundu tantoak. Partidan ondo sartzeko egokia, inundik inora, tanto luzea eta piloteatua izan dena biana. Bai, pelote hau eta oso bizile ez. Ikusi da erabat erason ibili dira urdinek, pelota asko moituz. Baina Andrea ikusi da zeratiken defensa bikainekin, partidun oso sartuta da aukera edunen bukatu indu gaina. Naro Agirrek pasadio pilota Andre Aldaregiari eta badator Latasarra sake ateratzera. Beste tanto bat martxan da. Naroak ezkerrez eramaterik ez, behar bada atzoko partidatik eskua minberatua izango du eta horrek eragina izan lezake gaurko norgehiagokan oso ordu gutxi baitira eskua eta gorputzari eskuari eta gorputzari buelta emateko izan dutena. Bai, ordu gutxi die, baina batipat nik esango nuke atzo partidu oso gogorra izan zuelako baita. Gaur zenbatean lutzatzean eraina izango lan ikustetor. Gogorragoa behar bada Mailiren eta Naroaren kasuan, Andreak eta Olatzek Geraren eta zeure aurka partida gogorra izan zuten, baina ez zen hain piloteatua izan, tentsioak ere noski eragina dauka eta gaurko puntua Barroka Agirre bikotearentzat garrantzitsua da. Txapelketan ez dute ezer jokoan Andreak eta Olatzek eta horrek lasaiago jokatzeko aukera eman egingo die eta tarteka presioak sortzen duen urduritasun gehigarri horrekin agian azkartu egingo dira Maili eta Naroa. Atzoko nekeak eta presioak ez dutelako askorik lagunduko. Bai, beti itzate ez. puntu eberre hortan, tentsio gehiago, baina nik uste hauek
tentsioekin jokatzen ohituta dara eta ondo moldako dela hortan. Atzean jarri du pilota Andre Aldaregiak eta ezkerrez Naroak ezin eraman. Normalean eraman egiten ditu halako pilotak, baina nabari zaio eskua kargatuxea duela. Bai, atzo azkenen partidun sartuta zarela beruen bukatzie, zailtasun errexago da. Gaur jabakizu zer daukezun da aseratik hola hastie nahi gabe hortan zailo da eta ber. Sake hau ere gaiztu Andreak eta Naroak ezin eraman, 4-huts markagailuan gorriz ari diren Andrea eta Olatz aurretik atzo bertan elkarrizketa bukatu eta gutxira aipatu zidan Naroak, biharko ez dut errekuperauko, baina tira gutxienez behar bezala jokatzeko traba handiegirik ez dion eragiten, naiz eta euneko eunean egonez, datorren astean izango dituzte Tafaian eta Azkoitian urrengo partidak Maik eta biek, eta ordurako behintzat nik uste izango duela tarte luzeagoa. Eskuei buelta emateko oraingoan gehiegi zabaleratu du Andreak eta kanpora joan zaio bat eta lau eta zuzenean Juan Mari Errasti epailearen saskira joan da Mai beste pilota baten bila. Olatz Ruiz de Larramendi pilota ezagutzen ibili da. Ari bote txikiak eraginda, pasa dio Nafarrak Gipuzkoarrari eta beste tanto bat martxan da. Sake gaiztoa Maik jarritakoa, Olatzek makurtuta jaso. Bien tartera luze Andrea behartzera, Maik Barrokalek, Andreak zabaldu baina barruan da pilota. Maik kontrakantxatik bildu, Olatzek ez du pilota eskuan behar bezala sartu eta oraingoan eman egin dio. Bitarditik bosteter dira bidalita pilota. Andreak jaitsi, Maik altxa, Olatz sartuko da jokoan eta berriz ere pilota zafratu egingo du bosteter ingurura. Naroak eraman eta jokaldirako aukera kendu gainera Aldaregiari. Maik jaitsi, Andreak zabaldu berriz ere pilota mozten saiatu da Mai. Aurkariak deseroso sentiaraztearren Barrokal atzera. Olatzek eman egin dio hiru terditik berriz ere seira. Pilota igorrita. Andreak bien tartera luze, Mai Barrokal sartuko da jokoan. Pilotari altuera eman eta atzean jarri, Naroak bien tartera, Andrea bertan da. Zabaldu, Maik moztu, Andreak makurtuta jaso eta Maik berriz ere erasoari ekiteko pilota, dejada oso doia eta oso polita utzi du txokoan eta tanto egitea lortu du Bergararrak. Bide hori urratuta, bi eta lau tanto luzea izan da eta maisuki bukatu du Maik. Bai, oso eder batekin. Bai, oso ondo. Olatzek bere zartako jakutsi jo tanto hontan, Naroak eutsi indio. Eta gero Maik oso ondo pointu du pelota eta gaukera daunen oso ondo bukau da. Eta orain Sake gaiztoa jarri du. Eta Olatzek enamaterik ez du izan, lehendabiziko partidako aurrelari biak, Natale eta Amaia sakatzaile oso, Natale eta Aizane sakatzaile oso onak zirela aipatu baldin badugu, gauza berbera esan beharko dugu Mairen inguruan ere. Andrea ez da bereziki Sakeetan nabarmentzen den pilotaria, baina txapelketa honetan alderdi horri dagokionean progresio handia izan du eta Maik gaurkoan gauzak ondo direla behintzat mina egingo die Saketik aurkariei. Bai, sakatzaile ona da. Eta nik uste tor asmatzen bademo pixkat miningo jola. Eta bueno, nahiz eta zuzenin ezein bigarren pelotakadako aukerak etorko zaizko. Lau eta laurdenetik luze jarri du. Lautar inguruan. Pilota Olatz Ruiz de Larramendik berriz ere irutik eman egin dio. Lauterditik Naroak eraman. Andrea jaisten saiatu da. Maik pilotari altuera eman.
Eta kantxaren erdira bideratu du jokoa. Berriz ere jaisten saiatuko da. Eta gauza horixe egin du. Pilota jaitxe egin du. Keinu ona Magik. Naroak zabalera. Bizkordoa pilota. Andreak ia pasatakoa. Eraman alitzan du atzera Magik. Bolea Zolatzek gainean jarri du eta gaizto gainera. Andreak ireki. Botearen ostean sartu eginda. Naroa zabalean dejada oso ona. Olatzek aurrera etorrita eta behartuta sartu ostean dejada oso polita egin du eta azkenean jokaldiak saria eman die Andreari eta biei, 5-3. Bai, tanto oso polita ikusi dugu, tanto Nasile, ezker esku bihatze aurrea, horri bilidiet pelote guztik eta bukeran horreku aukera Olatzek utxune ikusi du eta oso ondo buko du. Atzo herrian pilota mozten eta dejada batzuk egiten saiatu zen, ez zitzaizkion asko atera. Eta gaurkoan partidaren hasieratik horixe egiten saiatzen ari da Olatz. Bai. Eharrak ematen nahi da atzalde honta eta gero ikusi da aurren aukera dunene saioko ala bukatzen. Magik jaitsi eta koska joarazti Andreak eraman, zabaletik zabalera luze. Magik oso pilota zaila jaso du. Pasatakoa Andreak eta oraingoan atzera dator, hau ere gainean da. Bien tartera luze Andreak bertan da. Nafarra eta oraingoan Agirrek zafratu du. Tanto gogorra atzera eta aurrera bereziki Andrearentzat. Atzera zein aurrera asko ibili behar izan duelako. Latasarrak. Olatzek eman egingo dio pilotari. Azkenean jaiste erabaki du, baina oso gaizto jarri du. Eta gorriek lortu dute tanto bat 6 eta 4 hor Magiren hankak ezker paretarekin egin dutu pust eta beldurtu egin gara, baina ez du aparteko arazorik Bergararrak jokoan jarraitzeko. 6 eta 3 oso tanto polita hau ere eta azkenean moztuta Andreak bukatu ahal izan du. Bai, oso ondo bukatu du ez. Olatzek moztu eta txapa gainean bikaina izin da eta Magik ezin izin du eman. 6 eta 3 markagailuan eta beste tanto bat jokoan atzera. Bideratu du jokoa. Olatzek erantzun egin dio pilotari. Naro Agirrek, luze Olatzek eta baita ezkerrez. Naro Agirrek ere orain ez zaion zenbaten atzako partidako karga. Baina dira, jakina bada. Berak alaxe aitortu baitzidan atzo, eskua mimeratua duela, txokoan utzi du Olatzek eta efektu arraro eta ezoiko bat hartu du pilotak. Frontisak duen koskaren batean jota eta horrek ez ustean harrapatu du Magi. Zeinak jasotzerik ez duen izan pilota hura. 7 eta 3. Beste tanto bat jarri du martxan Andrearen sakeak, Naroak jaso. Andreak atzera. Eta Naroak bien tartera. 3 tartitik. Andreak bildu. Oraingoan ireki. Magik jaitsi indartxu eta aurkariak behartzeko. Intentzio garbiz. Naroak ere pilota jaiste erabaki du Ormabiko Andreak eta abiatzeko denborarik ere ez du izango. Magik aurrean pantoa bukatzen abila dela erakutsi du Andreak orain ere. Bai, hor kontrapasun harrapa du eta ondo ikusi du ez. Bipar eta dantzako aukera ona ikusi du eta eharki buko du Andreak. Ez dio gurpilik eman pilotari, baina horretarako premia larririk ere ez. Hanka geldian zelako Magi eta lako eta nabiatzea bera ere kosta egiten delako. 8 eta 3ko emaitzaz partida geratzea erabaki dute Naroak eta Magik atxeden apur bat hartu eta gorrien joko bola dauna etzen nahian.
Azken trago eman nahi dio reskagarriari Olatz Ruiz de Larramendik, zintzurra busti eta etorri dira dagoeneko lau pilotariak kantxara, jokoari guztiak berrekiteko presueraz. Bostetik eraman Andrearen sakean Aroak. Aldaregiak jaitsi ezkerrez pilotari altuera eman Magik, baina eskuari begira geratu zaio eta segurretzuen ongi joko. Pilota ura Barrokalek, berriz ere urrundik sartu behar Magik. Andrea gatzera, Magik pilota kendu egingo dio Naroari eta horrera mate utxarekin ez da konformatu, jokaldi egiten ere hasi da. Baina zuzenean txapazpira joan zaio mozteko saiakera. Bai, ni ustez geistea jundala, baina gehitxo juntzaio eta azpia, nabarmen. Herritik gertuari da, Bergaratik bertara Aretxabaletara ez dago kilometro asko. Eta senideen eta lagunen babesean ari da jokatzen eta noski haiek gertu dituzunean beti izaten da gurari berezi bat gauzak ahalik eta ondoen egiteko, Oiana. Bai, batzutan eraina izitegu ez, ondo nahi hortan, baina bueno, nik ustez. Ja horta oiuta dala Magi eta ondigen bere partidun sartuko ala ondo. Otsailaren 10ean partida hasieran Bergaran herrian jokatu zuen hartan gauzak azkarregi egiten hasi zen hasieran, gero Naroak jabaldu zuen Barrokal eta ordutik aurrera bai eraginkor eta hoi bezala hasi zen jokatzen, gaur ere horixe beharko du, tentsiotik eta urduritasunetik libratu eta bere jokoa egiten hasi alizateko. Bai, hauek oso borrokalari diabeiek eta naiz da guain partidun atzetik izen, behan ematen seituko lairutzi zait eta ondiken partidu luzi izango da. Aurrekari hori kontuan hartzen baldin badugu Bergarako hartan 8 eta 2 uste dut hasi zirela atzetik edo behintzat desabantaia handi xamarrarekin ekin zioten markagailuan atzetik partidari Magik eta Naroak eta gero azkenean partidari markagailuari emaitzari buelta ematea lortu eta doi irabazitzuten 22 eta 21 otsaileko partida hartan eta Bergarako kontuetatik bertara Aretxabaletara bueltatuta tantoa moztuta bukatu du Magi Barrokalek zeinak laugarrena eman baitie urdinez ari direnei. Bitarditik sartuko da Olatz, pilota jaitsi, txosta jo du gainera eta horrek Barrokali pilota enamateko zailtasun handia jarri dio eta enamaterik ez 10-lau, dejada oso polita Olatzen bigarren hau ere. Bai, nik uste Olatz gaur bikaina ideala, hasieratik gozatzen nahi da, atze asko maten eta aukera dunen horra aurrien txapagainean ja batzuk baitu eta oso ondo bukatzen nahi da. Etorri naizenean Andre Aldaregiak esan dit, gaur garaipena lortu behar dugu. Ez dut depresiorik aurrerako aukerarik ere ez eta horrek noski aipatu dugun moduan lasaiago aritzeko aukera ematen du. Eta nik uste hori gaurkoan nabaritzen ari zaiela. Andreari eta Olatzi lehengo astean oi hartzunen eta behar badatzo eulaten ere azkartxo aritu ziren, oi hartzunen berri hor irabazi beharra zeukaten aukeratxoren bat izan nahi baldin bazuten eta atzo Olatzek herrian jokatze horrekin ere presio berezia izango zuten, zama izango zuten euren gain eta gaurkoan ikusten da alde horretatik libreago eta lasaiago jokatzen ari direla. Bai, galtzeko ez dago ezer, eta bueno, azkenien txapelketa ondo bukatzea importante izitea, norbeantzako,
eta nik uste tortan saiatuko dela, eta momentuz oso ondo idea. Gaurkoa dute azken ligaxari dagokionean Andreak eta Olatzek, eta 22 eginda eta beste puntu bat aurretik dituztenei erantzita amaitu nahiko dute. 3 hilabete terdiko ligaxa luzea, tanto ederra utzi du. Beste behin Magi Barrokalek pilota moztu duen hartan 6-10 eta oraingoan bi tanto elkarren segidan egitea lortu dute urdinek, eta Barrokalari daurre aldean diferentzia markatzen. Sake gaizto jarri du, baina oso bizi eta arro erantzun dio sakeari. Olatz Ruiz de Larramendik, pilota jaitsi Barrokalek, aldaregiak eraman. Agirre sartuko da jokoan, Zabalera, ibili egin behar berriz ere. Zabaleko xokora, Andreak Magik atzera, eta bost eterditik Olatzek. Pilota Inarrosi, eta altuera ematea lortu gainera. 3 terditik Barrokalek bien tartera, Olatz sartuko da, gainera etorri zaio pilota, baina atera ahal izan du, aldez edo moldez. Andreak zabaldu, Barrokalek zabaletik zabalera luze jarri, Andreak sotamanoz pilotaren egaldia moztu, txokoan utzi du gero Barrokalek, Andrea iritsi eginda, dena libre, txapara joan zaio. Azkenerako Naro Agirreri ez zen bat ere txarra. Zestoarrak egin nahi izan duena, baina zentimetro batzuk gorago behar zuen pilotaka da horrek baleko izan zen dut. Bai, tanto ontan ikusia ez. Aseratik Andrea bikaina edala, asko defenditzen, eta tanto ontan asko defenditu du, bat gehiago ematea behartu ditue, eta azkenengo txapa horre, tanto eman dia biarentzako. Heldu dira lanerdietara, 20 minutu eta 45 segundoan. Aldaregia eta Ruiz de Larramendi, eta hor Naroaren pilotakadak Olatzi lanak jarri dizkio, eta ezkerrez Eulatearrak eramateko xantzarik ez du izan. 7 eta 11 pilotakada baztertua eta oso ona Naroak ezkerparetari itxatxirik jarri duena. Sake bueltan ez du ezer egiteko aukerarik izan, Olatzek atzera. Eta 5 eta 3 laurdenetik eraman behar izan du Naro Agirrek. Barrokalek kantxaren erdina moztu. Naroak atzera. Eta are atzerago. Eta indar handiagoarekin. Horren ostean Olatzek herriz ere bien tartena moztu du. Zabalera abiatzen hasia zen Naroa, eta gero ezker paretara etorri behar izan du, baina intentzio guztiarekin eta min egitera joan da hor Olatz, eta lortu du aurkariak nahastea. Bai, bikain ikusi Olatzek hor zulu zehola, Magik ez ikusi Naroa zabalatu zeholeik, eta oso ondo baliau du. Berriz ere eman egin nahiko dio Olatzek, eta baita eman ere 5 eterditik Naroak jaso. Andrea sartuko da jokoan, berriz ere atzera. Aurkariak jakitun dira. Agirrek eskua ezkerra zuzen baldiman abil oker duela eta ukitutxea duela, eta horren bila joango dira hori kargatzera, eta gaurkoan Barrokalek gehiago lagundu beharko dio Naroari atzera bien tartera bidali du, eta azkenean buruz gain pasa ditu Magi Barrokalen pilotakadak aurkari biak, eta pilota atzean paratuta tantoa egitea lortu du bergararrak.
Kea luze jarri du eta gaizto makurtu eta doido iritsi da pilota hori frontisera. Olatzek atzera. Eta Naroak ere bai, Aldaregiak ezin sartu tokia utzi dio Ruiz de Larramendiri eta Nafarrak atzeratu. Andrea sartuko da garen jokoan. Hiru tartitik Barrokalek luze jarri du binen tartena eta ezkerrez sartuko da Olatz. Naroak bien tartera. Andreak ezkerrez direki. Altuera handiegiarekin min egiteko behar bada Magik jaitsi. Aldaregiak eskuinez atzera bien tartera jaitsi. Agirrek Olatzek eraman. Barrokal sartuko da oraingoan jokoan. Bien tartera luzean txean eta Olatzek Zafraldi latza. Bosta terditik Agirrek jaso. Olatz sartuko da berriro jokoan. Zabal aldera. Pilota luze astindurik. Bildu. Naro Agirrek txokoan utzi du. Andreak ia boterik ere ez du egin baina Magik jaso. Zabaletik moztu Barrokalek eta Ruiz de Larramendik atzean jarri. Alere denbora eman dio. Zabalaldetik bosteter dira. Naroari etortzeko eta moldatu da. Pilota jasotzeko Barrokalek atzera. Eskuinez sartuko da Olatz. Eta ezkerrez oraingoan 6 eta laurdenetik Naroa. Beste Zafraldi garbi bat egiteko asmoa agertu du. Ruiz de Larramendik azken unera arte gorde du. Egin behar zuen jokaldia eta jaisten hasi den hartan txapapera joan zaio zuzenean. Eta gauzak horrela bederatzi garrana lortu dute Magi Barrokalek eta Naroa Agirreko jana. Bai, tanto oso pelotatu oso gorra. Atz eta aurre horri bilidie. Eta nahi ustet, azkenien nekin erainekin bera otaula Olatzek. Eta atzo Irantzu Etxebesterekin eulaten egindako retransmisioan aipatu nuen. Gorputzen barnean geratzen zitzaien gasolinak izango zuela zer esana eta gaur ere bai gogorra doa partida eta hemen indar handiagoarekin eta auspo gehiagorekin partidaren azken zatira iristen denak alde pixka bat izango du bere alde hoiana. Bai, partidu aurra dijonen neki pilatzen jutea eta bakoitzen gasolina nola daun erain izitu. 10. asak ez lortu du Magi Barrokalek eta lehendabiziko aldiz etenaldi bat eskatzea erabaki dute Andreak eta Olatzek. Ez dugu aztu behar gainera bi bikote hauek atzo eulatzen jokatuta daudela eta beraz atzoko neke erantxia ere gainean gorputzean izango dutela eta gaurko partidaren nekeak eta atzo pilatutakoak ez dute alde horretatik askorik lagunduko. Zantzen mango zaie, partidu gortzen di joan egin, baina nik ustet urdinen kualidadetako bat hoi dela. Bukaera ona mateia normalen oso ondo ustegi partidui, eta gaurre aurra di joan egin, gorriek eusteko gai dien horri. Eta txitean pitean azkenean tantoak egiten hasi dira eta gainean jarri zaizkie Barrokal eta Agirre Aldaregiari eta Ruiz de Larramendiri pilota zaila jaso du bere burua lurrera botata. Aldaregiak Agirre sartuko da oraingoan jokoan. Zabalera berriz ere ibili egin behar Andreak eraman. Latasarrak. Barrokalek moztu. Aldaregiak pilota altxa. Eta Agirrek bien tartera. Hiru tartitik haze Zafraldia. Olatzek. Agirrek jaso. Aldaregia sartuko da orain jokoan. Barrokalek atzera. Ruiz de Larramendik azkerrez jo. Eta pilota gainean jarri. Magik bien tartera moztu. Andreak atzeratu. Eta Naroak zabaleratu eta berriz ere ibiltzera behartu du. Naroak Andre Aldaregia. Oraingoan Nafarrak izango du jokaldia bukatzeko aukera. Zabalera bertan da. Ordea Magi. Bipar eta Olatzek. Barrokalek jaso. Txokoan moztu Andreak iritsi eginda. Naroa, Olatzek atzera eta txokoaren jiran preso geratu eta gero zutitu da Aldaregia.
Tantoak jokoan jarraitzen du. Eta atzelariek dute orain. Piloteoaren zama. Eta erantzukizuna ere bai. Aldaregia sartuko da jokoan, aspaldiko partez berriz ere aurrelariak izango dira protagonista. Barrokalek atzera. Eta lau tertifikare atzerago Olatz Ruiz de Larramendik. Aldaregiak ezin sartu eta beraz Olatzek sartu beharko du. Inork sartu beharra izategotan. Berriz ere toki utzi dio Andreak Olatzi eta Eulatearrak pilota jaitsi atzera. Barrokalek eta atzeraka etorri eta gero Olatzek jaso. Ruiz de Larramendik jaitsi ezkerrez eraman. Pilota zailura. Barrokalek Ormabiko Aldaregiak itxi egin da Agirre. Moztu Andreak, Barrokalek eskumaz jaso. Eta aurkariei gaizto jarri. Horrez gain Olatzek zabaleratu, kontrakantxatik bildu eta bere buruari denbora eman eta pilotari altuera txertatu. Barrokalek Olatzek atzera. 2 eta 4 denetik 6 dira. Pilota bidalita. Bertatik Naroak ekarri eta gaizto jarri gainera. Ruiz de Larramendiri, Barrokalek atzera, airez jaso. Nahi izan du hor Olatzek, baina nekearen lanak izan dira. Nik uste, eta azkenerako pilota galtzea egokitu zaio Olatz Ruiz de Larramendiri. Tanto luzea izan da. Eta nekearen lanen kausaz pilota txarrazfira bidali du Olatzek azken unean. Bai, eta ikusi da ez, tanto oso gorra jokau due, pelota oso zailek ekarri ditue bai bat bestik, baina ikustea urdinen freskotasune momentu honetan, da gorriek nekie geixo sumatzen zaiela. Auspoa betesia ikusten dut Olatz, eta bai, atzoko nekea ere badator, gaurko azken tanto hauek piloteatuak eta gogorrak ari dira izaten, eta behar bada beten lauren artean bera izango da Olatz. Parteka hotzarekin eta arnasketa arazoak ere izan ditu, baina gaur hemen giro epela dugu eta goxoa. Baina noski atzoko nekea eta gaur pilatzen ari direna bat etorriko dira. Ba, eta gero pelota da bagitzen asko emate jo eta ematen askoa izan ari nien azkenen ustutzen dutea. Eta bueno, a ber, pixka dosifikatzen eta partidu ondo eusteko mon eta ea bada arazorik ez duen izaten, nekeari dagokionean partidaren amaierara behar bezala iristeko. Hoi da, a ber eustean. Barrokalek tantoa bukatzeko aukera izango du azken unen arte gorde du. Egin behar zuen jokaldia eta luze bien tartera pilota jarrita. Ez dute, ez Andreak eta ez da Olatzek ere jasotzeko abagunerik izan, 12 berdin beraz markagailuan. Eta oraingoan joko praktikoa eta xuxena egiten ari dena Maili Barrokal dugu. Bai, bainik normalian partidu guztik oso zuzen ibiltzea haseran tanto bat beste galdu ditu, baina normalian partidu aurra joan egine segiteu eta gutxi galdu eta gaina asko moitu defenditu gaur ikusten nahi da. Bien tartera luze jarri du oraingoan eta Andreak ezkerrez jaso nahi izan du eta atzpunjaren batekin jota gaizki joa izan denez, ez da golpak eta ura txaparen gainera iritsi, 13 eta 12 partida guztian ze arratzetik joan eta gero lehen da biziko aldiz hartu dute markagailuan aurrea Mailik eta Naroak. Bai, eta hauxe da ez, partiduen erdile, oso atzetik jundia, baina berdintzeak etorri dira eta aurre hartu du. Aberro baina mendik aurrea nola jotean, bagoitzen gorpuzkerak zer ikusi izango gauta. Sakea azpitik gaizto jarri du Mailik, Naroak jaso. Olatz sartuko da jokoan, moztu eta azkenean horreztute behar bezala elkarru lertu Barrokalek eta Agirrek oraintxe Mailik barkamena eskatu dio Naroari, biak gain-gainean ziren pilotatik eta azkenean bietako inork ez du jaso.
Eta hor ezainentzako pilotak direnean txilioka hasi behar izaten da batzuetan pilotarietako batek lagunari eskadi ezaion ark joko baldin badu. Bai, askotan atzelaia ikustegu hobeto, baina momentu azkar horietan askotan kosta zaio. Eta horiek une batetik bestera erabaki behar dira, ez dago denbora tarte luzeegirik eta zirte dozart azkar egin behar da. Bai, Halakoetan. Momentu klabe izite gaina segundu gutxitan eta hoi gondo betezkeo asko zobeto moldatzea. Beste tanto bat jokoan, 13 berdinketa markagailuan hautsiko duena ezpada tantoa berriz jokarazteko agindurik, bien tartera luze jarri du Maili Barrokalek eta Olatzek 3 eta 3 laurdenetik. Pilota gibelean paratu du gero. Berriz ere Olatz sartuko da jokoan atzera. 5 eta laurdenetik Naroak eraman, Aldaregiarentzako aukera orain. Bien tarteran, Naroari joan dadin agindu dio Mailik eta Naroak irekitzen aleginak egin ditu, baina gehiagitxo zabaldu du pilota. 14-13 berriz ere, tanto bakarraren aldearekin. Markagailuan aurretik jarri dira Aldaregia eta Ruiz de Larramendi. Bai, tanto hontan oso ondo moitu du pelota eta baztartu indila Naroai, eta gaur ezkerrez bikaina da menatzetik, baina hoi zabala aldenen dio. Sakea geizto, Naroak eraman eta Andrearentzat aukera geratu da. Aurre aldean dejada bota du, baina efektuak berako bide hartu du. Una zen dejada eta txaloak jasoko zituzkeen Andreak gainean izan balitz. Bai, aukera politia zan ez, hor zabaleako, baina gehitxo jaitsi du eta txapapea juntzaio. Batzuetan arriskatzen duenak arriskua hartzeko lizentzia izaten du eta Andrea txapatik oso urri biltzen da beti eta batzuetan halakoak pasatzen daizkio. Sartu zalea eta aurrean jokatu zalea denari. Bai, txapatik gertu ibiltziak goi du arrisku ez, azkenean txapa o txapapea. Baina, bueno, bakoitze jokue diferenti da eta bakoitze beriekin segitu behar dago. Eta akatxegin ostean ez dakik hildu eta pilota moztuta 15 lortu du gorrientzako Andreak berak. Bai, oso ondo moztautago izin da eta Maileritzei oskun ondo sartu. Tanto berriz behantzako. Beste tanto bat jarri du martxan beraz. Andrea Aldaregiak 15 eta 14 da. Markagailua ikusentzuleok. Olatz sartuko da jokoan, 3 terditik luze astindu du eta atzean jarri du 5 terditik Naroak eraman. Aldaregiak ezin sartu eta Olatzek gura eta bajatu. Andreak oraingoan atzera eta Barrokal eta Agirre ohiko kokaguneak aldatuta. Andreak ireki, korrikaldi abiatuta iritsi egin da Maili. Agirreri sartzeko eskatu dio Maili, oraingoan berak izango du edo zer egiteko aukera, Zabalera luze ez da iritsi Andrea eta Olatz ere ez. Biak ere pilotatik urrun ziren eta Zabaleko zulora bietako inor ez da ailegatu. 15 markagailuan eta beste berdinketa bat. Partida estua izaten ari den seinale Oiana. Bai, bai. Berriz ere badator sakera. Maili Barrokal luze jarri du Olatzek eraman eta gainera Bergararrari sartzeko aukera guztiak deusestatu dizkio, oraingoan atzera eta bizi gainera eta Naroak lauterditik ezkerrez eramateko modurik ez du izan. 16 eta 15 aurretik jarri dira. Ostera ere markagailuan bi nafarrak, Andrea eta Olatz. Bai, pelotazo bikaine. Pronto xardien jo eta ondo bazertutakoa eta Naroak ezin izin du ezarri. Orain arte ez du, atzean tentorik amaitzeko aukerarik izan Olatzek izan du lehen da bizikoa, jakina da eman egiten diola pilotari
eta emateak saria ekarri die. Elastiko gorria soinean dutenei. Beste tanto bat jokoan, Zabalera Magik, Andarria bere tokitik aterarazi nahian, oraingoan atzera. Pilota atzean luze jarrita, Naroa sartuko da jokoan, bien tartera. Andrea bertan da. Atik herriz ere bien tartera. Olatzek ibili beharra izan dezan. Naroa Olatzek atzean jarri du eta bost terditik arazori gabe ekarri du gero Naroa Agirrek. Barrokali asko gaiztotu zaio pilota hori eta azken unera arte itxarotea nahi izan duenez. Eta hor nik uste Naroak Magiri esan ote dion etenaldia eskatzeko garaia bazela, zalantza egin dute une batez Bergararrak eta Zestoarrak etenaldia eskatu bala ez, partida geratzea ez dute deliberatu azkenean, baina une egokia izan daiteke Andrea eta Olatz bitanto zaurretik direla aintzat hartuta. Bai, duda ikusi zaie, nik ustet tanto hau gorri jebaue orden ja eskatuko gela. Ezkerrez luze Agirrek tantoa behar dute. Magik eta Naroak berriz denen neurketan sartu eta sakea berreskuratzeko. Atzelarien artean da pilota bien tartera. Naroak eta Olatzek aurrera etorrita berriz ere atzera bideratu du jokoa. Aldaregia sartuko da eta pilota atzera bideratu du. Olatzek ere luze eta berriz ere ibili behar atzeraka. Naroak 6 terditik pasatako pilota zenia eta jasotzerik ez, 18 eta 15 eta zeuk esan duzuna bete da. 3 tantoko zuloa zabaldu dute Latasarrak eta Eulatearrak markagailuan eta partida une aproposean geratzea erabaki dute Magi Barrokalek eta Naroa Agirrek hori ikusita. Bai, momentu da, gorri jaia lautantun faltan daude eta nik uste hor deskantzua ondo eskauta daola. Eta gorriek ikusi da hor makalune bat euki duela partiduen erdi, baina berriz bikaina idea. Eta Olatzek pelotazo bikaina jotzen nahi da, eta ikusi da ez, bazartuta zein minite nahi den. Errekuperatu dira txakalalditxotik Andrea eta Olatz, eta oraingoan biak alabiak jarri dira ezin hobeki eta Magi eta Naroa euren menturan ari dira. Olatzek askotan aipatu dugun moduan eman egiten dio pilotari eta horrek noski Naroari lan handia jartzen dio. Atzean ibili beharra izaten ari baita partida guztian zehar. Atzo horixe bera galdetu nion neuk Zestoarrari eta esan zidan jakitun zela eta gaur lanak izango zituela atzeko kuadroetan parean Olatz Ruiz de Larramendi izatea egokitu baitzaio. Egutegiak ala erabaki eta gero beste tanto bat jokoan etenalditik bueltan. Magi Barrokal sartuko da eta Bergararrak bien tartera bideratu du. Agirrek jaso gainera etorri zaion pilota Barrokalek jaitsi, doi da gainean pilota gaizotu egin zaio Andreari, baina eskuin eskua sartzeko izan du tarte txiki-txikia. Olatzek atzera, Naroak eraman, hala eta guztiz ere beste zafraldi bat. Ruiz de Larramendi gau ere gainean da. Andreak atzera, Naroa sartuko da, gaiztotu egingo zaio, ezkerra sartu dio eta altuera eman da ez dio bat ere abagunerik laga Andrea Aldaregiari. Bien tartera fronti sartira luze Olatzek, bien erdira laburrago Andreak horren ostean moztu. Barrokalek jaso eta atzeratu. Barruan alda doi baina bai eta hor txarra izan dela eskatu dio Barrokali, ez zaitori begitan du neuri. Magik txokoan deja da eta tanto polita lortu du. 16 eta 18 egin beharra zeugaten tantoa eta egin dute Magik eta Naroak. Bai, Naroak esan behar dago hemen oso ondo eutsi diola ez. Ikustea eskuen nola dauken eskubioi baino eusten nahi da. Eta bueno, aukera daukenen Magik berien segitzeu
eta bain bezala tantu aukera daukenen pikaimuko du. Eta oraingoan agindu garbi eman dio. Eta animo apur bat ere bai. Naroak Magiri. Venga Magi, segi hola, esan dio. Sake gaiztoa Barrokalek, erantzunik gabe geratu da. 17 eta 18, eta berriz ere tanto bakar batera jarri dira aurkarien gandik Gipuzkoar biak. Sakez hirugarren tantoa izan du hau. Magi Barrokalek saketik oso ongiari da. Eta berriz ere beldurrak airean izango dituzte Andreak eta Olatzek, oso gainera etorri zaizkielako konturatzerako. Bai, hauek ez du behin ere txitzen. Beti emateko behaiena, eta naiz eta atzetik euki hor etortzei atzetik aurrea, eta oaine ikustea bat oztela, baina bueno, gorriek berien seitu behar due, eta ia, seitzegoen. Bien tartera gaizto jarri du pilota Andreak eta zazpitik pilota oso zail bat ekarri eta gero hiruterdi Laura etorri behar izan du Naroa Agirrek eta korrikaldiaren nekeak eta pilota gaiztoa izateak eragotzi diote zestoarrari pilota ura berriz ere frontisean jartzea partidaren hasieran izan balitz seguru asko jasoko zukeen, baina oraingoan depositu ez dago partidaren hastapenean bezain betea. Ez, ja, antzemate zaie, nekie pilatzen nahi zaiela, eta gero Olatzek gaur asko ematen nahi zaio atzea, baina gero baita muitzen nahi da ez, atzea eta aurrea gero mozten da bar, Naro asko aida muitzen, eta horrek eraine nahi dauka. Aurrealdeko saltxa eta nahasmasa maite ditu Olatzek eta hori gaur erakusten ari da. Oraingoan gaizto jarri dio Magik, baina Olatz ateratzeko moduan izan da berriz ere bien tartera eta Zikoitz. Barrokalek luze oraingoan bien tartera eta Olatzek eman egin dio hiruterditik 5 terdira. 5 eta 3 laurdenetik Naroak bueltatu eta Olatzek hiruterditik beste zafraldi bat. 5 terdi ingurura Naroak eraman egin du hau ere. Andrea sartuko da jokoan, ez du behar bezala jo, baina gaiztotzeko lain izan da. Eta Magik eramaterik ez, 20 eta 17, oso tanto polita horrentxe. Latasako pilotariak, Andrea Aldaregiak amaitu duena. Bai, atzea oso ondo moitu du Olatzek, eta Magin erasoi oso ondo erantzun dile gorreiek, eta gero bukaeran Andrean pelotaztua bikainea. Txokuan paetan kontra beharki sartu da eta Magik ezin izin du zerrein. Eta 21 gertuago dira Aldaregia eta Ruiz de Larramendi, Barrokal eta Agirre baino. Olatzek beste zafraldi bat eta lehengo beharlekutik jaso behar izan du ura ere Agirrek 6 terdingurutik, baina jasotzerik ez. Pilotak asko gaiztotzen ari da Olatz eta lan handiak ematen ari zaizkie aurkariei. Bai, asko ematen eta bazartzen ez, hemen atzien pixu hartzeu eta hor mina handi egiten nahi zaio Naroa ezker bikaina auke, baina hor mina egiten nahi zaio. 21 eta 17 euro Naroa esaten ari zaio Magi, venga Magi, ez dago galduta. Hemendik aurrerako tanto guztiak elkarren segidan egin beharko lituzkete, pirika iritsi da justu pilota hori txapa gainera, Naroak jaitsi eta urdinak aslitazke hemendik aitzina agintzen, bien tartera gaizto Magik, Olatzek eraman. Ezkerparetara gerturatu zaio Naroari, baina ateratzeko ez du aparteko ozoporik izan. Zestoarrak jaitsi, baina ezkerparet asko ukituta. Barrokalek baita ostean Agirrek ere, oraingoan ere bajatu, baina altuera handiarekin eta lehen bezala ezkerparet asko jota. Barrokalek Aldaregiari gaiztotu egingo zaio, ezkerra sartzeko tartea izan du. Barrokalek jaitsi eta Olatzek saiatu beharko du pilota hori eramaten txokoan, punpagoran Agirrek, Aldaregiak eraman. Barrokalek bien tartera gaizto, txostaio arazi du gainera eta Olatzen pilotaka da. Ez da bueltan izan txaparen gainean, 18 eta 21 eta Laurak ere
Auspo alderik oso larri, ari gara ikusten partidaren azkenetan. Bai, partidu azkenen gogortu inda, eta antzematea ez. Dan amaten nahi dila, eta bakoitzen gasolinak nola dauden ja hor jaisten hasita dela. Eta ez dakit nik azota luketen une egokia Andreak eta Olatzek atxeden setera joan eta partida geratzeko. Sake gaiztoa Barrokalek, eraman Olatz Ruiz de Larramendik, Zabalera Barrokalek abiatu da Andrea eta jasotzeko modua izan du. Agirrek bien tartera eskuan pilota behar bezala sartu gabe oraingoan zestoarrak irekitzea erabaki du. Antxaren erdira Barrokalek Aldaregia bere tokitik aterarazteko. Hain segur atzera Olatzek. Koskaren bat jo du, bostet erditik ezkerrez Naroak eraman. Txokoan Andreak, bertan da Naroa bipareta, baina hortxe du Andrea. Jokaldi berarekin erantzun dio Latasarrak aurrekoari. Atzera gero Barrokalek gainera etorri zaio Agirreri ateratzeko eragozpenik izan ez badu ere, eta hor erdi-erdiko pilota gainera etorri zaio Naroari, baina hau ere ekartzea lortu du zestoarrak. Olatzek atzera beste behin labur geratu zaio Naroari, baina jaso txostaio du eta Olatzek gero bien tartera bideatu du jokoa. Barrokalek atzera, baita Olatzek ere, lauterditik Naroak jaso. Olatz sartuko da jokoan, bitarditik beste Zafarraldi izugarri bat eraman Naro Agirrek. Bien tartera handiegiarekin, baina ezkerpareta aurkituta. Aldaregiak bien tartera jaitsi. Asko erdiratuta. Olatzek berriz ere bien tartera. Lehengoaren antzekoa da. Naroak ekarri. Bien tartera jotzearekin tematuta ditugu. Andrea eta Olatz eraman. Ia pasatako pilota Aldaregiak eta hor txokoan luzesko jarri du pilota Magik eta behar bada Olatzi traba pixka bat ere egin dio. Lau pilotariak elkarren gandik oso gertu dira eta hor Olatzek besoa luzatzeko hoi baino tarte txikiago izan du, hau ere tanto gogorra izan da, eta azkenean 19garrena lortu dute Magi Barrokalek eta Naro Agirrek 19 eta 21 markagailuan, eta zintzurra freskatzera etorri da orain Barrokal atxeden lekura. Bai, behar du, ja, ni uste lau pelotarik oso behatuta darela, ja, eta oentxe, ja, azkenengo tantoetan, erabaki horra izangoa. Sake gaiztoa, Olatzek ederki jaso duena. Agirrek atzera, Olatzek eman egingo dio, paletak tokirik. Uzten baldin badio behintzat Aldaregia, sartuko da oraingoan jokoan. Bien tartera Rotxotxosta jo du, baina Magi jasotzeko moduan izan da. Eta gero Olatzek atzera. 6 eta laurdenetik Naroak ekarri. Eta Aldaregiari sartzeko aukera kendu. Baina Olatzen palanka ona ez du desaktibatu, gaiztotu egin zaio pilota Olatzi eta ezkerrez nola edo ala jaso du. Bien tartera luze, Magik Olatz behartzera. Baita Naroak ere, Andreak eraman. Magik txokoan barrena luze jarri, Andreak jaso. Naroak Zabalera, ibili egin behar berriz ere, Andreak eraman. Hala eta guztiz, txokoan Magik iritsi eginda. Andrea Zabalera, Magik bazen zuloa, baina ederki ikusi ditu. Txoko horiek guztiak, Olatzek eta pilota atzera bideratuta. Lan handiegiak jarri dizkio Naroari eta zestoarra. Zafarraldi, astinaldi gogor hori ez du jasotzerik izan. 22 beraz. Aldaregiarentzat eta Ruiz de Larramendirentzat 19 tantoan geratu dira Magi Barrokal eta Naroa Agirre. Partida gogorra izan da eta azkenean bikote biak elkarrongi hartuta garaipena Andrearen eta Olatzen alde joan da, Oiana. Bai, ni uste azkenengo tanto ondane gauza oso politia ikusi jaula, eta ni uste Andreak erakutsi hon defensa bikaina izan dela. Azkenean
tanto oso gogorra izen da, asko moitu hasi due, baina hankak fresko dauzkela emateu, atzoko partidon ondoenen, da ondo etorri zaio. Azkenin tanto aurrak edorrazan, eta behitu, behaien aldea etorri da eta garaipenagin. Eta eraberean aipagarria, partida hain luze baten eta hain gogor batean, etenaldi bana eskatu duela soilik bikote bakoitzak. Bai, neonere harritu naiz, azkenean ikusten zen, tanto batzuk oso gorrak izan da nahiko beteta ikusten zen, baina bueno, segitzi erabaki du eta behitu, gaur ondo eta zaile. Atzo aipatu genuen eta gaur ere aipatzeko aprobetxatu nahiko nuke tartetxo hau Asier Arteaga pilotari ohiarekin coachinga eta buru lana entrenatzen duzuela eta horrek eragina du zuen eguneroko jardunean eta baita pilotalekuetako lanean ere. Bai, hoi da. Azkenin fisiko lantzi emate zaio importantzia, baina bueno, geota gehiago ikuste ez. Kirolariren mundun buru entrena behar da hola eta geure hortan hasita gaude, eta bitu, gaur partidu zaildu eta ikusi duen arren segin dile eta azkenin horre frutu eman du. Eta ez zer jokoan izan ez badute ere, puntu batekin, beste puntu batekin eta bestelako sentsazio batzuekin amaitu dute txapelketa. Ligaxka hau esan da, Andreak eta Olatzek ez dira aurrerako izango, baina beste puntu bat lortuta bestelako gorpuzera batekin joango dira etxera. Bai, hoi da. Naiz da ez ligaxka hau, txapelketako balio etzun behaiantzako, norbeantzako izitea ez. Balore hoi eta gaur nik ustet bilek guztua geldiko zela. Atzoko, desiluzio horrekin geldiu zen atzo eta gaur behintzet partidu bikaina jokatu bileke da oso ondo irazita. Bezperako garantza atera izan dute beraz gaurkoan Andreak eta Olatzek hemen Aretxabaletan irabazita. Azkar errepasatu egingo ditugu partida honek utzi dizkigun zenbakiak, Andreak egindako dezente izan ditu, irekita bat, atzean ere beste bat eta baita iparetaz ere, sakez bi eta moztuta beste lau, galdutako bi baino ez ditu izan, Olatzek bi izan ditu galdutakoak Andreak bezala eta bina tanto bukatu ditu Dejadaz eta bien tartera jota, atzean lau eta Ausaz beste bat ere lagadu eulatearrak aurkoan eta urdinei dagokienean berriz, Maik ere tanto sorta hon batekin egingo du, bertatik Aretxabaletatik Bergararako bidea, Dejadaz bi, sakez hiru, moztuta bi, atzera jota beste hiru eta bien tartera beste bat utzi digu, eta Naro Agirrek baztertuta pilota bat bilakatu du tanto, eta galdutako pilota birekin amaitu du partida, azkenerako 22 eta 19 lortu dute garaipena Andre Aldareki Alatasarrak eta Olatz Ruiz de Larramendi Eulatearrak 59 minutuko partidan Maili Parrokalen eta Naroa Agirreren aurka, eta esan dugu txapelketan gaurko puntuak, gaurkoan txapelketan Aldaregiak eta Ruiz de Larramendik lortu duten puntuak ez duela inolako eraginik izango. Bi bikote dira 6. eta 7. postuetan direnak, hain zuzen ere Aldaregia, Ruiz de Larramendi eta Etxekolonea Ane Mendiburu inolako aukerari gabe, eta gaur 8 Azkoitiko gurea pilotalekuan bukatuko den ligaxean gainontzeko 5 bikoteen artean erabakiko da zein 4 bikote izango diren, batetik Iruñeko eta bestetik Miarritzeko finalerdietan, eta Saltxa bera Zoiana beste lau bikoteon artean izango duzue, baina gaurkoan sentsazio onak erakutsi dituzte Maik eta Naroak ere, eta datorren asteko bi partidetarako konfiantza handia emango die gaur 19 egin izanak Barrokali eta Agirreri. Bai, hoi da. Gaurko galduta geldio zaie, baina bikote honek beti emateu sendotasun bat partidu guztitan, eta datorren astindazken bi partidoetan dana matea jongo eta bai, aurreko 4 postu horiek nahiko dantzan daude, egile esan da datorren astie erabaki horra izangoa. Eta azkenean atzoko eta gaurko iraupenak batuta 2 ordu ez dituzte urruti izan, eta ia 2 orduko bi partida elkarren jarraian jokatzeak, ia ordubeteko bi partida elkarren segidan jokatzeak ez du mesederik egiten, baina hemendik hurrengo hitzordura begira eta Faian larunbat arratsaldean jokatuko duten azken aurreko partida horretara begira 6 egun izango dituzte atxeden hartzeko eta deskantsurako, eta denbora tarte horretan ahalik eta ondoen gorputza errekuperatu
esku minberatuak ere errekuperatzen ahal egindu beharko du Naroa Agirrek, Amaiik nola bukatu duen, gero galdetuko diogo nola bukatu duen Maili Barrokaldeak eskuetatik, eta hemendik larun batera bitarte errekuperatzean zentratu beharko dute Barrokalek eta Naroa Agirrek. Bai, nik uste gorputzaldeia errex rekuperauko duela, eta eskuk Naroak aste honetan zier rekuperatzea daukan pixkat, behintzet, eta bai, datorren hastien hauek epean amango ni uste. Ez dela nokerrik ez dela ala izango da, gauzak ondo. Hauek esan da eta partidoren analisiak eginda, emankizunari amaiera eman aitzin elkarrizketa setera joango gara, eta batetik garaiek Andre Aldaregiak eta Olatz Ruiz Larramendik zer esaten diguten entzuna ahal izango dugu, eta gero hurbilduko zaizkigu elkarrizketetarako atondutako setera garaipena lortzerik izan ez duten Maili eta Naroa, aurrena irabazleak harrapatuko dituko, eta gero esan bezala galtzaile gortxe ari dira jartzen elkarrizketa postuan Andrea eta Olatz jarri dira, beraz neu haiengan hurbilduko naiz, eta ea bada zer kontatzen diguten elkarrizketan Andreak eta Olatzek. Hemen ditugu bi irabazleak, Andrea eta Olatz, gaurkoan partida gogorra izango zela bazen egiten, eta asko gogortu da azkenerako, 53 minutu iraundu, baina zuek ez duzu etxi eta une oro partidan sartu da ikusi dituztegu, eta lanean jarraitu duzue partida bukatu den arte. Bai, hori da, hasieratik sartuta bilgaf partidan, eta amaiera arte iraun dugu, así que alde hortatik oso ongi, oso pozik. Eta partidu gogorra izan da, borrokatua, eta baita ere gustora horrekin. Bigarren erdian behar badaztu zeu ikusi zaitugu Olatz Erasanen auspo aldetik, atzoko nekea eta gaurko zama ere gainean gorputzean izango zenituelako, baina eutsi diozu, fin, bukatu arte. Bai, atzok baita jokatu denun, eta nekea gainen neukan, baina oso ongi aguantatu dut, eta hori, pozik. Hoi duzun moduan, atzean ibili duzun algoa eta pilotak adalatzak eman dituzu gaur ere. Bai, hori da, asko atzeratu dut, pilota, eta gero horrein pilota serortzen zen, eta Andrea sartu altzan, eta hori partido hona egin dugula. Eta Andreak aukerak izan dituenean ere sartzeko ez du bat ere lotxarik izan. Ez, ala da. Andrea, zeu jokoan hasten aurrean askotan ikusi zaitugu eta tantotxo batzu bukatuta joango zara etxera. Sí, la verdad que hoy contenta con el partido que hemos hecho. Hoy desde el primer momento hemos empezado muy enchufadas y bueno, hemos intentado durante todo el partido mantener ese nivel y bueno, hoy ha salido bien. Ez zainuten ezer jokoan eta hori akaso nabaritu egin zaizue, Mailik eta Naroak puntua beharrezkoa, behargorrikoa ez zuten, baina hone egingo zien noski haiei sailkapenerako gehiago egiteak ez dute lortu, zuek ez duzu aurrerako inolako aukerarik eta presiorik gabe lasaiago jokatzeako aukera izan duzu. Sí, la verdad que nosotras no nos jugamos ya nada, pero bueno, queríamos acabar bien el campeonato con buenas sensaciones y muy contentas, la verdad. Eta lortu egin duzu hori, sentsazio honekin amaitu duzu txapelketako liga. Sí, la verdad que con muy buenas sensaciones, contentas con el juego que hemos demostrado hoy y muy contentas a casa. Azkenan nire partetik hemendik aurrera zer helburu izango dituzue buruan? Nada, pues seguir entrenando y preparando para el siguiente campeonato. Laster etorriko daura ere, honek ez baitauka etenik eta ea bada hurrengo txapelketan gauzak hauek isiago ateratzen zaizkizuen. Eso esperamos. Eskerrik asko neskak eta ondo errekuperatu. Eskerrik asko. Hau esek beraz, Andrearen eta Olatzen hitzak eta badatoz zintzo partida galtzea egokitu zaien Maili Barrokal eta Naroa Agirren eskak gaurkoan hasieratik partida gogor bati egin behar izan diozu aurre eta atzelariak askotan ibili dira elkarra utzi nahian eta zeuek tanto batzuetan ikusle soil izan zarete. Bai, bueno, segion hasieratik partido zaila izango zara, Olatzek azkenean atzean asko ematen dut pelotia eta bueno, partido gogorra izan da hasieratik ikusi da, baina bueno, nik partido hasieran ja pelota bat sartu bat eta eskua minduen jat.
eta gero aguantatzen saiatu nez, eta gero benaroa nik uste dut partioan ja eskua minuta zebala, baina nik uste dut oso ondo aguantau da bela atzean, eta bueno, mintzat meretzi tanto gingo jaz etxera eta gustora. Beraz, hasieratik izan duzuzuk eskua kargatuta, Maji, jota bat sartu zaizulako edo? Bai, nik uste dut beba izala atzoko partia, no? Atzo partio gogorra izan zen, 22 eta gaur be partio gogorra izan da, eta aseran pelota bat sartu bat, eta ja hortik aurrea eskua jodi duen baina bueno, segin do jokatzen, naroak bai, eta bueno, partioa bukaera arte sufritzen, baina bueno, emeretzi tanto gingo jaz, eta horrekin, eta sorionak eman olatz eta Andrei. Atzo eta gaur artean ia 2 ordu eman behar izan duzue kantxan, noski pilotaka da asko jo dituzue, eta horrek nekea eragindu eta bukaera aldean Laurak ere oso justu ikusi zaituzteko gasolina aldetik. Bai, nik uste partio oso gora izan dela, atzo partio oso gora euki ginola, gaur be bai, baina bueno, sufritzea tokatzen da, gaur sufridu indugu eta bueno, azkenen gora arte eta bueno, zorionak. Eta Naroa, atzo esan zen idan, gaurkoan lanak izango zenituela Olatz aurkari izan da, eman egin dizkio epelak pilotari eta askotan zeu defentsarako utzi zaitu, eta zeuk defentsa lan ona erakutsi duzu, naiz eta punturik lortu ez. Bueno, egia esan hori, bagenekin Olatzez kolpeakan, da gaur banekin gaur zetoko zitzaiten, da hori, Olatzi eniskion pelotak entzen, bueltautare plazerla atzen iskion, da orduan urrengo pelota zuan ekiztena batezion, eta gero aurrian tantuak buka iskigor, moztuta oso ondo ibili da, eta bueno, Andreak ez du fallau, ondo defendidu, eta bueno, azkenean zaila intzegu tantu egitea. Eta partidaren hasieran behar bada eskua minberatua. Zenuela nabaritu dizugun noski atzoko nekeak ez duelako bat ere laguntzarik ematen, eta atzoko partida eskua kargatuta bukatu zenuenez, gaurko ez zaizu osatu, santzen idan moduan. Bai, hasieran da bukeran, bai, ja bukeran eskubiak jo bernion bakoitzean, ja jo aurretik ja mina sentitzen zaratan, pelotan zaratakin bakarri, baina bueno, ez da eskusa. Gaur kiston partida jokatu bestiak, da bueno, naiz da tantua ez egun lortu, tante egon nahi du. Atzo lortu zerundan 7. puntuarekin jarraituko duzu beraz sailkapenaren goialdean. Datorren astean azken bi partidak zuek batetik Tafaian eta bestetik Azkoitian, eta hor puntuak garrantzitsuak izango dira. Aurrean beste 2 bikote dituzue atzetik, baina sailkapenean aldaketak egon daitezke datorren asteburuko partidetan. Bai, baina aste honetan biloi eskuak rekuperatzea eskigon, da aurrengo aztian puntuak lortzea dakauna ber. 6 egun Tafaiarako izango duzue hastia hala. Eskuak errekuperatzeko. Ikusiko dugu pentsatzeko baina. Azkena nola bukatu duzu Auspo aldetik gaurko partida gogorra izan delako? Auspo aldetik eta nola bukatu duzu gaurko partida gogorra izan delako? Bueno, Auspo aldetik niko beto, nik eskua nekan gaizki eta orduan ja horrekin ezin egun atakau bazike horixe. Bai ez auk Auspoa nola zenuela amaitu duzu gaurko partida? Nik gorputzetik ondo bukatut, hor ja partida zen ja pelota bat sartu bat eta hor ja eskuak sufritzen neban, hasi gorputzetik ondo, baina eskua pixkat. Edarki ba, eskerrik asko neskak eta eman buelta eskuei datorren zapaturako. Eskerrik asko eta datorren astea bate. Entzun ditugu lau pilotarien adierazpenak eta orain mikrofonoa hartu. Eta hemendik emankizuna amaitzeko apaiatutako tokira joko dugu. Bateko eta besteko hemen badiratzo bezala hainbat kable, baina ekarri egin ditugu guztiak eta eman egingo diogu beraz emankizunari bukaera. Bukatu da gaurko jaialdi hau jarna, gaurkoan promozio mailako txapelketak eman du. Azken aurreko batxa finala baino ez zaio geratzen eta gaurkoan 2 bikoteak elkarren ezagutza ondo probatzeko moduan izan dira. Hemendik hilabete barru izango dute hurrengo hitzordua haiek eta hor ere tentsioa goigoitik izango dugu. Final bat jokatzeak beste zerbait eragiten baitu beti. Bai, beste egun bat eta finalan urduritasunak eta bar, bueno, gaurkoa konfiantza da eukitzeko ondo eta horreko zan partidua, baina bueno, beste egun bat itzite hau eta ia, danak ondo moldatzeko mondi. Eta bigarren partidan berriz, apikan nabaritu dugu Andrea eta Olatz lasaiago jokatzeko moduan izan direla. Ez dutelako, zertarako aukerarik, aurra amaitu dute ligaxka eta kanpoan izango dira. Bai, behan partidua politia, onaitea, eta azkenen txapelketa ondo bukatzea zuen helburu eta bueno, nik uste hasieratik oso ondo sartu diela eta mantendu indue. Oso gor jarretzaile partidua, baina bukera arte mantendu du eta gaur guztua izango die txapelketa behintzat ondo bukauta. Eta Mairi eta Naroari ere aitortu behartzaile meritua. Ezpaita erraza,
Hala egon, atzo partida gogorra jokatu eta gaur maila hori ematea eta lortu dute azkenean maila ematea eta behar bezala ongi jokatzea. Mailik eta Naroak gaurkoan eta alde horretatik meritua badute eta aitortu behartzaile. Bai, nik uste atzoko partidu oso gorra joko zuela eta gaur Naroak zauken eskua ikusita buru gor euki beharra zaukela zeratik jakingo zu beake eta nik uste ez du logota ez. Eutxin dio, bere mailan geixo gutxi omanez, baina bueno, partidu ez du bota, eutxin dio bukera arte eta nik uste lana gotik berezen duela gorriek. Ea, bilak osatzen diren datorren asteko partidetarako? Ea, bai, bi partidu ditu egaina eta komeneko zaila pixkat rekuperatzea aste honetan eskuik. Asteburu gogorra zuek ere, ez duetenik eta datorren asteburuan ere 3 jaialdi izango dira. Bai, hostielen Otxandion izango gara atxaldin, larun batean Tafallan arratsalden eta iganden berriz askoitin eguardien ja Ligaskako azkenengo jaialdia. Eta datorren astean, 5 bigoteren artean gauza asko erabakitzeko eta borroka latzak aurrean zainatzean sailkapenaren lehenengo lau postuetan 4 bikote sailkatuko direlako bakarrik eta 4 horiek izango direlako edo Iruñan edo Miarritzen jokatzeko moduan finalerdietan. Bai, ez da bate argi bendigan ez ikustea oso borroka baitzen dela txapelketako Ligaskako partidu hauek nola jonden ikusita eta bueno, azkenengo asteburu arte ez du jakingo ezerre. Sailkapen taularen goialdetik zein erdialdetik goitik emozioa nagusi eta guk emozioa eskatzen dugu, pilota zaleak ere bai, eta horixe izango dugu azken partidera arte datorren asteko Azkoitiko azken jardunaldira arte eta Oianak aipatu bezala, datorren ostiral arratsaldean izango du lehendabiziko mailako txapelketak hurrengo hitzordua, lehen mailako 28. jardunaldiko partidarekin izango gara Otxandioko Mañondo kiroldegiko pilotalekuan eta bertan Ainoa Ruiz Infante herritarrak jokatuko du Leire Galeano Antzualarrarekin batera, Goiuri Zabaletaren eta Irati Zabalaren aurka eta horren ostean larunbat arratsaldean Tafallan eta igande goiz eguerdian Azkoitian izango gara eta Azkoitiko partida amaitu eta gero jakingo dugu zein 4 bikote izango diren aurrerako finalerdi horietan. Gauzak estu eta erabakituko diren guztiak datorren astean jakingo ditugu, beraz, pilotazale, badakizu, non jarraitu ahal izango duzun txapelketa, eta pilotalekuetan ez bada, espero dugu, horre egongo zarela, zintzo demonio, ados pilotaren YouTubeko kanalean, edota Maika telebistaren bidez, jaialdi ez gozatzen. Geuk aurrere gozatu latza hartu dugu Oiana, eta datorren asteko partidetan ere, tentsio, gozatzeko moduan izango gara, ezta? Ni uste baiet, partidu estuk izango diela, hor aurre galden gauden bikoteen arteko lehiak daude eta gozatzeko aukera auken, barruta kanpo. Ea bada, asteburu hau bezain gozoa eta ona den datorren asteko 3 partidako 3 jaialdiko eskaintza hori ere. Ostiralean Otxandion hurrengo hitzordua, bertarako zita finkatu hauziko dugu pilotazaleok plazer baldin baduzue. Eskerrik asko gaurkoan ere gurekin bat egitearren eta plazer baduzue esan bezala, bariko arratsaldean Otxandion izango dugu berriz, elkarren berri, eguerdion, Aretxabaletatik. Eguerdion.